Kaixo, txorinetarrak, eguardion, ze horiturrita, zelan zauz? Ondo, gaurko egun berezionetan, santu berezionekin, noski. Ze santu da gaur ba? San Falafel. Amigo! Hombre! Pentsatzen zer iso zabizela baina. Baina gaur ez da nazioarteko falafelaren eguna. Benetan. Bada, baina ez da santu bat ez. Niretzako bai. Bai? Falafelak maite dugunenetzako bai. Ego beharko luke izan santu. Egia da, gaur egun egute gisa begiratuz gero, ikusiko zula, egunero badauela nazioarteko elikagaien bat, eta gaurkoan falafelana da, beraz falafelak ingo ditut nik, eta ingo ditut gainera olako katilu mediterranear baten. Hau da, falafela janleike holan bakarrik, saltza batekin, pita hogian holan sartuta kebab bat izango zen bezala, baina nik ingot olako katilutxo baten, humusa eta olako entxalada pare batekin. Ondo. Bai, da zuko lan falafelan egun artien? Ez, nik egusi zeintu dan ez olan zerbait gaur pikote horako inbarzen duela, nik ingo ditu dana horako patata batzuk labean erraitu danak, gero horiek hartu pusketatan moztu, labean beste errealdi bat, kurruskari utziko ditu, eta erolako tartar saltza bat emango dute aldamenian. Orduan izango dira patata kurruskaria tartar saltzarekin ero. Osonto. Nik kontaukotzut falafelak, hainbeste maite itxusunak, nola ingo ditxudan. Txitxirioak, berakatza, martorrixa, perrexila, kuminoa eta oltsagarria ondo birrindiko ditugu, nahasketa oskailuan pausatzen utziko, eta bitxartian engo feta gazta laukitan moztu oreganoakin ondu eta gorde, eta luzokarra eta tomatia laukitan moztu oliba oliakin da ospinakin ondu eta gorde. Gero falafel nahasketa bolatxotan osatu, txitxirio irinetik pasa eta frijitu ingo, eta katilu baten dana zerbitzatuko, humusa, gazta, entxalada eta falafelak. Beraz, ikusi oso zelako tapertzarra erosioten. Hau ez da gutxi kisa garelako eta tamainuan haundixa ikusten dalako, baizik eta... Haundia da. Haundia da, bai. Hau da, labien eta sartzeko. Bai. Baina gero, tapia daukazu eta taper modu honbe bai, balixo dau, baina labeko erretilu baten bezala. Eta hementxe sartu nitxun atzo gabien txitxirioak. Orduan, txitxirioak hidratatzen, beratzen utzi ditut gaba osoan, eta honekin die asko bigundu, eta, bai, haunditxu egin die. Normalien, falafelak itxen die beti txitxirio gordinekin, ez da txitxirio egosixekin itxen, bezala, pate antzerako bat atarako zen, baina, nahi itxugu, apurtxo bat bigunak. Beratua egon behar dira. Txitxirioak, gordinak, baina beratuta izan behar ditu gutxinez, 12 orduz, eta hor, gero hien, humusa iteko, behin baino egiten indugula, txitxirioak egozita egon behar dira. Falafela iteko, txitxirio beratua behar ditugu. Hartu, beratzen jarriko ditugu, eta 12 ordu ondoren erabili alditugu. Hori da. Eta txitxirioak, erabili aldira, beraiek egiten dituzte, Egipton egiten dituzte, honekin, ilarrakin, babakin, bebai, ilarrak, babak ere lehorrak, hartzen dituzte, ilar lehorrak, horrek hidratatu egiten dituzte, eta horiekin egiten dituzte, bebai, bertan beste izen badaukie. Bertan uste beste izen badaukiela. Bai, horre, nola da, handa izen zaizkie... Ezkenik probau nitxun, baina, hori no sakordatan. Hori da, tameia. Tameiak dira, eta hor bite horia daude nundi datozen. Zebatzuk esaten duzte, jartzen dituzte falafela, faraoien garaira eramaten gaituzte, eta Egipton faraoi hango piramideetan aurkitu dutela zerbait arrastoak bertan falafela jaten zirela, eta beste batzuk Siria handira juten dira, hau da, lehenko Siria handia, Siria, Palestina, Jordania eta Libano, eta horri inguru horretan jartzen dituzte. Izenak ere hortik juten dira. Horre koptoan, koptoa da, azkenean falafa, nahi duela esan baba asko, hau Egiptoko hizkuntzan, eta gero daukagu herrialde arabideltan falfala deitzen diote, eta falfala da ondua, eta azkenean falafelak badauka hori, beraiek esate dute dela nasketa bat, kombinazio perfektua, espezie eta belarru zaintzu ezberdinen nasketa perfektua, Orduan, falfala izena ere, badauka hor, zer ikusi, biak balio dute, hor burru gaiten dute, batzuk esatu dute batekoak direla bestekoak, bietan jaten dira, azkenian hor herrialde arabiarretan, eta gutxiago ez da inezaguna herrialde magrebiar herrialdetan, hor ja falafela
bai, ikusi Ez da inbeste kontsumitzen. baina ez daukate itxura. Ez, egia, Marrakexera eta joaten zaren eta ez dala inbeste ikusten. Bueno, eta azkenien nahasketa zeren, azuk ezagusun bezala, euska txitxirioak, baina belarrak, espeziak eta olakoak bai, berez, martorrixa eta perrexila, kuminoa, gatza, berakatza, gero altxagarrixa sartuko zau, zeu txandaka dingo, gure robota gaurkoan txikitsua da. Baina, aukitzen basu olako edalontzizko irabia gailu bat, edo olakotan. Ondia izan ez gero, txikiagoak ere izango dituzte etxean, Patri? Hori baino txikiagoak. Bestela txanda asko. Hore batero lortzea behar du, hemen ondo birritzea, nik nik falafela egiten duena, kipula gorria ere sartzen diot, eta horrek bai ematen diolako xamurta puntu bat ematen dio, eta orduan, xamurrak geratzen dira, eta gero forman arabera, ikusi ditu bola formatik, hamburguesa txikit formara, baina normalean bai izaten da bola egin da pixkat zapalduta erolan esan dezagun, Nik ikusi izan ditu bebai, gero barietate pila bat dauz, eta errezetak esadotzuten bezala pila bat. Batzuk itxeituztela, holan bakarrik txitxirioekin, hau da, ez dituztela espeziasko, holan belarazko sartzen, bezalatu zabaldu da berde-berdiak izaten die, eta nik erremolatxak indadana ikusi ditut. Bebai, holan, koloria emotiarren da zaporia, bebai. Eta zaporia, gozok ikutua. Falafela egia da, juta mazabate herrialde arabiarretara, eskainiko izkizuete, gozatzeko, bazkaltzeko, afaltzeko, edozein ordutan, pikoteorako bebai erabili aldira, eta segatik ez, afari bakar moduan beraiek esate dute, Patrik esan duena, olako gitarteko batean, falafela sartu da, zoragarria da, eta hango kaleek badaukate, esate dute, usai hori, ez? Hauek frigitzeko erabilitako olioarena, eta azkenean, espezia guzti horiek, hori baino, nola esango nuke, gaur egon egiten dute, ez? Esaten dute denda batzuek, ero nahi eta olako usaia botatzeko, vaporiak ero, badaukatela zerbait, kalera usaia botatzen duena, da jente erakartzeko, ez? Honekin hori gertatzen da, baina naturalki, han frigitzen juten dira, eta usain hori, nahi eta nahi ez, espezian asketa honekin, eta auskalo, jakizu, zenbat aldiz erabilitako olio horrekin, usain sarkorra da, niri egizan asko gustatzen zait, eta gure txian, falafela, eno esaten, 2-3 hastian behin egiten dugu, baina ia betero bai egiten dugu, eta gustatzen zaizkigu, Bai, niri bai gustatzen jat, eta ia da, honek janari askarreko kebapak eta olakotan, nik lehen bebai, bakit horrek izostua dira eta horrek normalien etxekuek eta ez dira izaten, baina hortan bebai aukeri egoten da probatzeko, eta nik lehengo aldiz holan nire bizitzan, han proba honikun. Egia da, haiekin berri ez daude, nik olako jan izan ditut, egia da hor baita ere ze ordutan dastatzen ditugun, munduko gauza zoragarrien egitzen zaizu eta bestatzutan, hau da, goizaldeko 3:00 esaten zurt, ze hona dauden hauek. Eta agian frigitu dituzte, duela 2 ordu, eta daude ja 2 gunduta eta hori, eta beste batzutan, juten basa iluntze batean, eta oraindik probatzen dituzut, ez da, honek ez daude, eskurruzkari ez, etxean egiten ditudanik osoa daude. Baina, bada, nik esango du, mundu guztian, ez? Ia toki guztietan ikusten ditugu, animatzen zaituzte dastatzera, badira, niri gehien etortzen zaizkian zaporeak, oin bertan hemen datorskidanak dira, ez? Kuminoa etortzen da, gero martorria, bada martorria batez ere oso sarkorra, eta txitxirioak gordinik berak, txitxirioak birriltzen baduzu, Kristo musaia dauka. Kristo musaia dauka, eta gure etxean egia da, txitxirioak, hau da, garbantzuak, maite ditugu, berdin da nola, humusean, falafelean, ero betiko eran etxean inditugu moduan. Txoixuekin, orostiakin, ero baita bakaiauarekin ere ederraztua dira. Beti goxuak eta gisa da, ekialde hurbileko errezetak, guk ezagutu ditugula, nik uste dut askok be, humusakin, ez? Humusa holan modan jarri izan hori dela urte batzuk, jendeak etxean itzen zaben, baina asko bai supermerkatutan eta saltzen zen ontzitxo horreitan, baina falafela igual ez dugu hainbeste ezagutzen edo ez da hainbeste kontsumitzen, eta aukera politxa da, humusa gustatzen bagatzue, nik uste dut falafela gustoko batzuela. Eta hortik tiraka, janari askarra eta epatzen ari garen hortan, hau ere modan jarri da, ez? Janari askarrekoak, ezautzeitu gaur egun kanpoan, zer dira, hamburguesak, oin etortzen zaizkit pizzak, eta, falafelak eta. Eta zenbat jatetxek, goi mailako jatetxek, hemen eta orokorrean munduan, hartu dituztelako janari askarrak, eta beraien, esan dezagun, ikutua emanez, hau da,
agian haragi txuleta haragia erabiliz, ero bertako txitxirio ekologikoekin indako falafelak einez, ero ez dakit nungo irina erabilitako horrelako pizza orea erabiliz, bere ganatu indituzte olako errezeta pila bat, eta noski, presioan, normalan bezala, nuk uste dut. Hor eragin egiten da. Gora egiten da, baina nik hor uste dut, ez da bakarrik, ez dakit nokein duelako, baizik eta, beraien ikutua, kalidadezko produktuak erabiliko dituztelako noski hortan, hori egiteko, eta hori dana nabaritu behar da azkenean diruan, ze, honek, joan gaitezen estremuetan, janari askarreko kate hauetan, lego da bai, kantitate, erosten dituzten, kantitateak dira beste jatetxe bateak baino 1000 aldiz handiagoak, orduan dena merkeago lortzen dute. Eta kalidadean normalean izaten da ez nuen, esaten 1000 aldiz urriagoa. Ez, baina, etekin jaue bai nahi da batera da horregatxik, normalian, ez daue kalitate gorena aukeratzen. Hementxe, bitxandak nahasi ditugu, bota hotzagu bai altxagarrixa, baina honek gero inbidagoena da gorputza hartu. Ez dela, ontxe da, bolatxuak eitxia, irinetik edo irina gaitzia edo irinetik pasatzea eta frigitzia. Baina honek, apurtxo bat gorputza hartzia bie dau, eta horregatik oskairua sartuko eta bitxartian jarraitzuko. Bai, ero pausatzen utzi behar da momentua. Denik oskairuan, sartu aldituzue, ero ez, baina bai behar da pausatzen utzi pixkat, eta ikusten bauzu haindik ez dala itxaskorreatzen ur pixka bat erolan gehitu, holan, ze azkenean, eta gero horre irina ero, hor, hemen txitxirio irina daukan ontan Patrik, irina bota, eta, haragi bolak egiten ditugunean moduan, ez? Ogi birrinduarekin eta nola ibiltzen gara hor jolasten, gu nahi dugun testura emateko, eta gero ez geratzeko ez gehi itxaskorregi, ez eta lehorregi, ez? Eta hortan askotan gainera izeten da. Holan, eskuekin lantzeko saiagoak izaten badie, gero onauak izaten die, ez? Beti. Azkenean xamurrauak eta hori kroketakin, haragi bolakin, eta falafelakin bai gertatzen da. Karo, geroz eta trinku haua egon, lantzeko errexagoa, baina, gero igual, apurtxoa lehorragoa. Bitelia, atzoko zeruko arrautzak. Egia esan, utzi bagen itxun horre sartun da, labean. Beste 5 minutu ateratzeko garaian da, borobil formarekin, da politia bateako zian. Baina, agian gero gorringo ere erakutzi nahi izan ezkero, egosiko genuke gorringo egosi bat. Jateko garaian, beti xamurraua da, guretzako, beste batzuen dako, igual, guztuen arabera. Ondo kozinatuta dena eta lehorra. Hori da. Hori, bakizu gure kulturalki gutxin da jaten du dena. Hemen txaukau, feta gazta. Feta gazta dator, hori laukitxotan eta moztuta, iragazi egin dau, gatzuran normalian etorten da. Eta honei, oreganoa, eta nik piperminoran puntatxoa de bai, jarrikotzat. Gente horra ere galdetzen, sukaldari bat oso famatu esaten duena, oin, biko jarakada olio botako ditut hemen. Claro, eta Patriren puntatxoa da, Patriren puntatxoa da, 3 aldiz mugitzen dituela honek. 3 aldiz hor sartzen da. Bakoitza bere gustura indaixela. Noski, baina, orduan esan behar pipermina gustura botako diogu. Hau da nire puntua. Holan, purtxo bat. Hori da, pixka bat. Eta gainera azkenean hor daukadu esneki bat lehundu ingo digula pikante puntua orduan, ez dago inungo arrazoi. Gainera hau izango da 3-4 pertsonatzako. Hau izango da plater kombinatu bat edo izango bazan bezala. Orduan, hau iko ditugu falafelak, entzalada purtxo bat, gazta, honen laurdena, eta orduan, egia da bukaeran zuk punta bat pertsonako auko dela. Bai, konbentzitu jo nauzu, baina niri, berai, konbentzitu behar dizu, ni, basoi. Bakoitzak, egin daixela... Nik pikante ematen dio peldur gabe. Egin daixela nahi dauena. Hori da. Horreko gauzua, biteli. Entzalada. Entzalada. Luzokerra eta tomatia ekolan laukitxotan moztuta, oliba olioekin, entzalada guratesan simplia. Hemen txobe bai, aukeri egongo zan, honei, ondo joango jakon, holako tabule bat eitxia, hanek alde hurbilean jaten dan entzalada bat, perrexil pila bat daukana, da bulgurra edo kuskusa aukitzen dauena, oso ona, eta, baina bestela, nik uste entzalada honekin, bikain. Gaur, hemen, pikoteorako zerbait itzeiten nahi garen hortan, eta, txitxirioak erabili dituguna, zenba daude olako esnakak, ero zizkamizkak, ero deitzen zaizkienak, zekaleak, lekaleak, oinarri dauzkatenak, eta guk hemenin izan ditu, eta itzein izan dugu askotan ez, txitxirio hauek egosita, gero nahi dituzuen gustoko espezia bota ondoren, eta pipermin
punta bat bota ondoren, labean erreta, kurruskari geratzen direnean, zoragarri dira. Baina, bueno, beste pila bat daude horrelakoak, inalditu zuena, ze hori inaldu zuen, Gernikako baba batzuekin. Berdina, egositako baba batzuek hartu, gero zuek gustoko espezia bota oreganua, baratxuri, lehorra, ero nahi duzuena, olio txorrota bat, eta labean erreta zoragarri geratzen dira, dilista batzuk inaldituzue, dilista batzuekin ere inalduzolako zerbait, ero baita falafel itxurako dilista batzuk egosi, eta dilista horiekin hamburguesa ero horrelako zerbait indezakegu, hori bat aukerak egin da. pila bada, eskenean, egia da, lekaliak eta esaten da, astian 3-4 alde susto dela, lekalia janbitxuzula. Da, jendia, eskenean aspertu da, koiariak enjatia da, igual jendia eskako hainbeste gustaten, zegero barazkixak da, pure krema da, holan janbi dau. Baina, eske, ez dauzetan holan janbiar. Osa, badauz platera asko lekaliekin ez dila koiarakin, zigorrak esan da bela, krema baten. Baina badau bat, Biteli, eta hau, benetan, aber, zuk sekul entzun duzu. Bale. Txitxirioak egozin ditugu. Bai. Txitxirioiek lehortu inditugu. Bai. Txokolatea urtzen dugu, sartzen ditugu hor, eta ero bolatxoak, multxotxoak ataratzen ditugu, txitxirioa txokolatearekin, hiruko taldetxoak, eta gero labeko paper gainean utzi, ostutzen gogortu dadin. Zen esesidade dago horiteko. Zertako. Ez? Eta hori, saltzeatzen ibera, eta errezeta hori aurkitu dut baita ere, eta bai. Eta esaten duzu, hori probatu alduzue, almendra batzuekin, ur batzuekin, kakauexe batzuekin, kakaueteakin ere, baita, leka batean etortzen dira, lekalea dira, txokolatearekin, bai, txitxirioak probatzea daukagu, agian, nire nahiz izango hemen, txarra dagoen izango dure, baina, bai egiten zait zerbait holan ezberdina. Nioan, ibilintzenean garai baten, aspaldi gaztian intzenean, holan azukria da enauela asko jaten. Zeba? Ez, bueno, bere gara izan, osasunakin da horren mazostan, azukria enauela jaten, ja pasau jatela zai. Hortan, initxuen olako arrautzesneak etzien, baina olako natia batzuk, honek, barru untxurixak egosixak, eta gero txokolatia da holan birrindu da humus bat, zain gauza hori txarra. Eta nondik atarazen duen hori? Txorienetik, errezta baten justo, telebista piztu da... Ez, hori txorienen ez da. Txorienen nik onartzen dut errezeta bat egin da, niri ez hitzaidala bat ere gustatu. Aguakatiana? Ez. Mac and cheese. Estatu batuetako errezeta hori, baina harria bosgarrenak egin nun, ari ere, imaginatu. Niri ez hitzaidala, ari aizkorakin ez zianean emonuan, jata, bamba! Egia da, nik hor neurria, makarroi egozi batzuk, eta ere botatzen zaio esne kondentsatua, eta gazta pila bat. Nik ez du sekula ikusi esne kondentsatuakin errezeta. Nik errezeta daukadana da esne kondentsatuakin, eta egia da, gazta horren besteko iruditu zitzaidan esan nuen. Hau erotu zaigu. Baina egia da, esne kondentsatuaren gozoa pixkat jeisteko, gazta hori behar zuen, gehi gatza, gehi rokeforra, gehi ez da izer gehiago. Ez zeoen... Harina. Ez da gozoa ere. Krematxua oso, baina egia da, hor gozoak irabazin ziola erabat, eta arraroa egiten zen zerbait zen, ez? Azkenean, zerbait berezia, egin genuen, eta hemen beti, hor, errezetatea esaken duen, bitxia dago. Txarra, Patri, ez da egiten. Gauza gutxi dauz txarrak, baina egisa da, zigorrek esan dagoena garrantzitsua dela. Nik uste dut proba egin bidala, ze askok, gaur ikusiko zue errezeta hau, falafelana, eta esango zue. Bai, itxura hona dauka, baina arrarua eta ez to probauko. Itxu pro egin bideolako. Ezkenean igual konturatzen zara, guztu bitxen jatzula errezeta bat, eta zure egunerokotasunara holan sartzen dozula. Beraz, sorpresak beti hor dauz. Bai, nik egia esan, azkenengoan erogatzen, ez da zer izan zen duela, azte pare batero dastatu nuela, zerbait, eta esan nuen, enuen beragatik apostu egingo, eta era harritu ninuen, onerako noski, eta baina naiz gogoratzen, gaina, esan nuen, hau, komentatu barut, txorienen egin behar dut errezeta hau, eta memorisa galdu dozu. Gertatuko zaizu gazte, adinera iristen zain. Ni azira solako, ni betxo lehengunean kontatu nintzen. Olako esaldizak esaten. Eta lehenguan hartuta sega, eta claro, sega ez dute ikusi inoz.
Eta nik egisa da, baserrixan, belarra mosteotenean, desborzadoria dugu, ero belarra mosteko lako katxarro bat amak erosian, estatu batuetako pelikuletako moduan joten azan bere atzetik, pasioan. Baina, bueno, bere garaian osabak niri bakarrik erakutsi zian Segan, eta Sega handaukagu, korainie guretzako, eta, bueno, esan erabiltzen da, eta hori da, karo, nire semendako da, nola, honek, esan da, eriotzarekin ero harremantzen dute, ez? Gau beltzeko mozorroen artean, dana daukate koraina bat, Sega bat. Eta, bueno, erakutsi nien, eta nik esan nien, ni bizina zen artien nik ez. Eta hori nire osabari zenbat aldiz entzun dotzetan, da, hori nire bardina esaten. Danok errepikatzea ditugu gauzak. Antze, eta, aita itxiproetan! Pi. Ez. Gaur ez. Honiokoan ez. Bi are igual. Bai. Ero motoserrakin ibili nintzen, eta motoserra eta, aita itxi! Nik heldutasuna ibazu eman sakatzeko ez. Betu, Segakin mustia txarra. Baina motoserrakin okerrena. Segakin mostetana mosketak arbiba da, azkenean motoserrak hartu, eta eraman iken daudana. Bueno, falafelak ekialde hurbilen ez dakizekekin frigituko dituzten. Egia da, badauzela aukeriak laban eitzeko, badauzokeriak frigitzeko. Bai. Plantxan nik ez ditut ikusi, baina, bueno, labien antzera geratuko ziren. Baina niri gustatzen jat, frigituta. Berez, oliba olio suabe bat, zenik pentsatu dutan, ekilore olioa edo hasi olio bat botakotziela. Oskaiura noia horren bila, eta hasiko gara ja bolatxo kontutan. Vale, bikain. Bueno, ni orain arastegi ez hitz egitera nator. Arastegi aurrela agien entzun da ez dakizu zer dan. Hone die, erderaz izango zienak depuradorak. Depuradorak, ura erreka garbitzeko zekarai batean, eta nik hori tamales ezagutu dut, guk aneu batik pasatzen da Ibaizabalde. Ja, igertzen da, gorputza purtxo bat behintzat, hartu dauela. Berez, honek ingo itxugu, hortik, kolore antzerakoa dauka, baina ez? Beraz, hau da txitxirio irina. Ikusten duzue kolore desberdina daukala holan apurtxo bat horitxua, hau txitxirio irina da, baina, bueno, da apurtxo bat holan falafel kontu. Hemen txedauka. Baina gero egin da dauzula. Bale. Bola forman gongo dira. Patricia Aragi bolak, ero Vitelik, parkatu, bola, ez? Gustaten gat bolak, bai. Oso ondo. Bola kontutan aditua naiz. Eta zer da izin esaten irinetaz? Ez, edo zein irin aldo zuela erabili. Nik txitxirina erabili hotela, azkenean, han erabiltzen da bielako, normalianan, etxian itxen daue, olako... Eotzeko, eotu iten dute, Eotu itxen daue, normalian, baina, guk, dendakua, erositxakua, edo robot potente bat daukitzen bozue bai, aukeria dau, txitxirina etxian itxeko. Gaur egun neozindu gita saltzen dute, eta hau erostia. Bai. Eta berdina geratuko. Bueno, bani harin zen hori, kontatzen nola, Ibaizabale ibaia, guk jorretako papelera, edo papel fabrika dago, eta nik historiak entzun ditut, niraianak eta lehen, nola jatekoa aingiran bila ero joan barzan, ero arrankariak eta harrapatu dituztela, amuarraiak, askontzako, guretzako arrankarixak, ero kangrejuak eta harrapatu dituztela, gure txepian, errekan, eta nik ezagutu nuen Ibaizabal izan zen beltza, usai txarra botate zuena, apartxuria beti zeugana, eta gainean olako uarte erraldoi batzuk non izango ziren izeber bat bezalakoa, baina txuria beharrean beltza, eta gainean horrelako geruza lodi bat, eta ni gogoratzen ez txikitan gainean jarri eta urperatzen ezienak. Benetan, Bueno, guk ezagutu genuen, ez da, 80. hamarkadan ero hasi ziren haue jarri zuten araztegia, eta ura garbitzen, baina hortik papelerako zikin guztiak hortik pasatu bat ziren, da garbitu egiten ziren, da eta gero ja ibaira, makako txartean garbi ero ateatzen dira, ez? Eta hori, gaur egun, ohikoa da, hiriburu guztien ondoan da olakoa dauzkate, eta hortik etxeetan komunetik normalean dutxako eta komuneko ura hortik pasa behar izaten dana, eta lantegietako ura ere pasatzen da horietatik, eta hor bi filtro pasatzen dituzte. Segia da jendeak erabiliko baluke komuna behar danerako, bagian etzan horrein bestein beharko. Baina eske gaur egun zer ez da botatzen komunetik bera. Ni bitxu, bikoteakin... Hoteletan da irakurtzen duzunean, erolako tokietan, ez bota komunetik bera. Horrelako...
bueno, ez da, fardelak ez da, hola naskarraldera botata erolako zerbait, da jendea bota iten dituelako olako. Ezkenik ikusiot lagun batzukin, osea, Juan, eta igual ez dakit, pasta egosisa egin, pasta sobratzen dela, eta lagun batek komuneti bera botetan dani, baina segatxik ez Eta komuna gaitze, eta pasta badak gaitze erdi, bai, ze hori baina, janai soberakinak gurotezan. Bai. Baina segatxik ez duzu saburra boten da, netxian hau itxada, oitxuriagatik. Nik, onartzen dut nik, txitxirio batzuk, gutxi bat geratu da dira, apur batzuk, agian komuneti bera bota ditut. Eta hori, azkenian da, guk komunera jutea, eta botatzea mode. Baina hortik, plastikozko poltsatxoak clean esana direla, olakoak botatzen dituztenak, hor lehenengo, hauetan pasatzen direnean, lehenengo, esan dezagun, olako iragazki lodi bat pasatzen dute, eta hor olako gauza lodi gehienak kentzen dituzte, eta ero pasatzen da beste hortik garbitutako ura, baina oraindik bakarrik lodienak kendu diotela hartu eta pasatzen da beste toki batera, eta hor egiten dana da, sartzen diote, nola da, difusore batzuen bitartez, haizea sartzen diote, eta horrekin lortzen dute, olioak eta koipeak eta gora itea, eta area eta lurra eta olako egon deitegena bera jutea, ez? Horrek ere, kendu egiten dira, eta gainera, oxigenatu egiten dute ura, oxigenatzean, somorrotxoak sortzen dira, eta horre laguntzen dute, gero, hori deskomposatzen, ez? Eta gero hortik bai, pasatzen dira ibaira, eta ibaitik itxasora, suposatzen dut, itxasotik gertu dauden herrietan, hor, itxasora botako dira, baina uste dut itxasora ezin dira holan, tubuetatik itxasoan barrena juten direla odi batzutatik botatzen dena, eta ez da egitzen bat ze distantzitara, baina hor, botatzen da, hor, behin garbitutako esan dezagun, urroiak, ez? Be gauza bakoitza bere lekua hauka, beraz, bota sakarrontzira edo bota bileran lekura. Azkenean, behitxu, honek ja sartu ditut, eta honek buelta emate hotzagunien ja, honek beste kolore bat hartzen dau. Beraz, honek gutxinaka joango gara egiten, eta ja, batzuk eukitza ditu denean, bueltan etorriko gara eta gero izango da azkenean olako bowl bat, ez? Asmoa olako zerbait montatzea, ez? Hori, olako katillutxo bat montatzie, Mediterraneo aldera, beraz, feta gazta, espeziekin, entxalatxo bat, humus apurtxo bat, etxeko aukitzen baduzue obe, eta listo, eta jatera. Etxeko humusa da, ez da? Noski. Bai, etxian hartu dut. Frijitxuta, kurruskari, gure falafelsak. Eta olako katillutxo txikitxo baten, ideia izango zen, holan, oinarri bezala, humus apurtxo bat jartzia, holaxe, gero jarriko tzaue bai, hori, entzalada. Tomate eta luzokerre entzalada. Hori da, desente, jarriko tzaue bai gazta. Feta gazta. Espeziatua. Pikante apurtxo batekin. Ikutuarekin, noski. Puntatxo batekin. Eta gero gainean, jarriko itxugu adidez. Hiru, hau izango zen platero bat? Txikitxua. Hoiz esan berezun. Sarrerako moduan, hau? Ez, nahi duzan afaltzeko takero. Beste zerbait, bigarren bat, arrai bat, ero. Eta gero, egia, trinkoa dela, azkenean lekalia die. Eta honek betetzen dau. Hau da, naiz eta txikina emon, honek betetzen dau. Benetan. Osoa da, plater osoa. Bai. Hau gure falafel edo katillu mediterranearra. Hau jateko, sardeskak? Bai, plater komiatu bat izango bazan bezala. Bai, hau mosteko lan, erreix. Hemen atzo esaten genduena, dena rapatzeko hemen. Bitxu holan, eta gaztatxo bat. Bale, orduan, hemen humanosa hartu dut. Tomatea. Eta gazta atzetik. Joso goizua. Gaurkoan gogoratu falafelan nazioarteko eguna dela. Beraz, zuek ondiban denboria baukatzue afaltzeko hautseko eta lagunei, bikotiai edo seme-alabei sorpresa bat emotie. Zei itzeiten, hau zona da, zein, lasai? Ez, zu kontxe itzein mezu, ze tokaten atzun, patatak... Patata kurruskariak. Hala, kurruskaritan gaur.
patata kurruzkariak tartar saltza zitrikoarekin. Bai, tartar saltza, hainbat aldiz egin dugu txorienen, baina gaur ikutu berezi bat emango diegu, zerekin, laranja azal batekin eta limoi baten azalarekin. Beste gainerakoa berdina izango, maionesa bat, ipurina, kaparrandoak, luzokerrak, ziapea, perrexila, horiek ibiliko ditugu, baina, zerbait berezi egitearen hori izango da. Eta bero, patatak inditu dana labean, patata hauek 200 gradutara, berrotamar bat minutu zero, gaz gainean. Honek ematen daue, patata simurtuak txiki-txikitsuak kanariar uartetakoak eta handian. Teknika berdina, ez? Eta gatz asko, eta horrek ja ematen dio behar duen gatza, bestatzuk aluminio paperean bildu da egiten dituzte, baina guk horrela egingo ditugu, eta errezeta horrela egingo du. Egin da ditugun patatak, zuritu, ataletan moztu, olioarekin ondo guzti, eta 200 gradutara 15 bat minutuz labean sartuko ditu. Bitartean, maionesai, tipulina, kaparrondoa, perrexila, luzokerra, ziapea, limoiaren eta laranja azala gehitu, olio txorrosta bota, eta patatak egin da daudenean saltza honekin zerbitzatu. Orduan, berezitasuna, hain alduzuela, nahi izan ezkero errezeta hau, alduzuela patatak egozi, uretan egozi bakarrik, ataletan moztu, eta honekin behin aldana, lehen itzein duguna txitsiri horiek espeziatua labean erretakoa, patata honi, bota aldizkigu nahi izan ezkero, olioa botatzen diguenean, horrelako espezia batzuk, nahi ditugunak, baina, gero tartar saltza, nahiko zapor izango dunez, gu bakarrik nahi dituguna da, hauek, labean kurruzkari geratzea, egozita badaude, eta ero labean, ataletan moztuta, kurruzkari utziko ditu. Eta gaurkoan erabili duzu limoia. Etxekoa. Etxekoa. Etxean, baukotze doituria holan limoiakin, limonadak edo itxeko? Eubako limonada famatua, alegia? Baina ez duzu zautzen eubako kalimotxoa. Ze honna ez. Bai? Nakixen, Euskal Herrixan badauzera limonada desberdinak, holan famatuak eta izan dienak. Aierren Lapurdin badaukie Euskola enpresak itxen dauen holan limonada bat ona. Bai, horre daukate, kola edari bat indute eta ero baita bereien olako egiten dute limoi. Nazioarteko enpresa haundi batek kompetentzia egiten bere kola freskagarriakin, baukau Euskal Herriko bertsioa. Eta kola freskagarria, eta ontxe, limoian abe bai. Bera, segila da, alternatiba ona dela, eta geuria gehiago, ez? Hemengua. Horrek bai, bada, iparralde nolako enpresa ditzen daula kakao eta txokolate eta ur krema bat. Bai. Dala, hori, tostadetan eta jateko da, bukadillo, kitxeko. Zein da, gertzen dana ikurriña bateko la tapoian? Hori da. Hori ez da, aurkitu nuen nik badukate txan. Hori, Bilbon eta saltzen da dena batzutan. Baina, hori hemengo bertsioak. Eta limonadak bai, badauz pare bat. Holan, lehen Euskal Herrixan asko kontsumitzen zienak, gero freskagarriak eta sartu zienean merkatuan, utzi ziela kontsumitzen. Baina badauz, nik ez ditut ezagutzen. Igual zuk, ez dakit, Orozkon adibidez, ardaur gozatza? Sekulentzun gabe. Ez. Antzaukien holan, bitu, hemen taldekide batzuk esaten dabe baietz, antzauen, limonada bat, eta herriko jendien artean oso ezaguna zana. Eta gero, Urdaibai Busturialdian ezagutzen zana, zan garrafa. Ja, hori irakurri, baina nik horiek ez ditute hain zarraen ez, patri. Zarra, 19. mendea. Bai, eta ez ditute ezagutu, baina... Garrafa Orozkon eta bai kontsumitzen zan. Eta gaur, gauzia zan, neguan hor elurzuluak eta iken ziela, eta gero hor osteko erabiltzen zabien, txakolixa eta holan bestelakoak osteko erabiltzen zabien. Eta orduan gero horrekin, limoiakin nazi eta horako limonada berezizak itzen zabien. Egia da hor esaten dute, badao jente bat esaten dut, ni ura erateak tristura ematen dit ez da gizet. Hor truko bat izan daiteke, hartu eta limoi pixka atolan zukua gehitu diozue, eta ura limoiakin, beti ez, erreza baiten da, ze batzuk ohitu dira, freskagarriak hartzen da, ura, ura limoi pixkatekin. Egia da, zuk ura parduna eskatzen dozunean, hau da, ura gasakin, zerbitzatzen dutzuela, holan, edalontzi baten, izotzakin, limoi holan txorrota batekin, batzuk mendata botatzen limoi txorrota da, baina ura eskatzen dozu, eta urbotia da listo. Limoi apurtxo batekin, zuk ez duzuna, alternatiba ona.
Bueno, hemen ikusi zuen, oliba olio pixkatekin margotu dut, oinarria, gero ez itxasteko. Piper beltza, gatzik ez dio botako, Bai, ze badukaia. Honen nik uste du zurgatu duela, eta hau labera daukat 200 gradutara, gutxi gorera, 10-15 minutu. Kurruskari utzi nahi ditugu, kontutan izan ja egosita ero bigun badaudela, bakarrik kurruskari kutu ematea. Oso ondo. Eta zuk bakitzu zigor hau da, asmakizun bat, ia bakizun, zigor iturrieta, bost falafelgatik. Ze sustantziak erregulatzen dau gozea gure gorputzean. Irakurri nuen, baina oso hitz arraroa da. Bai, uzakin nire, bitxia petzat bombezina. Hau hormona bada, eta honek erregulatzen dago azkenean gure gozia, entzimak, holan gure digestio aparatuan dausenak, eta holako desberdinak erregulatzen ditu. Zinek ez duentzun bombezina, hitz osoikoa. Ba, bitxu, ontsi ingogatzu bat, ezagun haua. Ontsi gaur egun asko entzuten dela, Ozempic medikamentu hau. Hori da, gozea kentzen dizun, hori estatu batuetan, da oso modan jarri dena, ez? Horako injekzio bat, eta gure bombezina izango zen, hori baina benetan auki bidana, eta hori gozia erregulatzen dagoena, hau da, gorputzak bidaltze hotzuna, seinalia beteta zauzela, eta ja ez tozula gehiago janbier, eta holako gauzak hori azkenean, naturala izan bida, era zehose intuitiboa, ezin dugu hori medikamendu bestela sartu. Gainera hori animalit danek daukau. Bakizu, eta gainera bakoitzak bere neurrixan, eta naiz eta izan zuk ornoduna edo ornogabia, hau da, itxas izarrebe bai, hormona hau dauke. Eta honek albidetzotzi, adibidez, egunian kantidade gutxi hau jatia, baina etengabe jaten egotia. Eta guk azkenean, baukau, hori, gutxi hau jan egunian, esan dezagun, 2-3-4 aldiz jan, baina, kopuru handixauan. Orduan hori zehose, naturala da. Baina da ere, hor janan kontuan zema teoria dauden, batzuk esate dute egunean 2 aldiz jatean nahikoa dela, beste batzuk egunean 5 aldiz jan behar dela, kantidade gutxitan, baina askotan, beste batzutan ez gutxiagotan, gehiago. Nik uste dela, azkenen gorputza jantzutia ere bai, eta gero elikadura intuitibo bat eramatea, ez? Zentzuduna. Zentzuduna, baina nahi dut goze espazauz, zelan jangozu. Hombre, nik plazarregatik onartu beharra dut, behin baino gehiagotan plazarregatik jan izan duela eta euskal kultura badauka hori, ez? Geratu norbaitekin da zerbait eran beharra, ero oliba batzuk atatzen, gozerik ez daukazu, baina oliba batzuk, txak. Bizioa badau, baina, bueno, egia da, goziekin jan bidala normalian. Bai. Bueno, bai, goziakin ez, orduan harrik ere jatik. Bai, zentzuakin. Goze auki baino lehen. Hori da. Hemen, maionesa daukago, 3 lau bat koiaraka da, gutxi horrela, tipulinan erdiara bota diot, gero honeko, kaparrondoak, gero kaparratxoak, txiki dituta, eta gero, 2-3 ospinetako luzokero pepinillo, holako txikik, hauek ere barrura, 3. moztuko dut, eta gero perrezila eta ziapea. Eta perrezitarazun emango diote gero, hori esan dako, hemen izango da holako tartar saltza zitriko bat, eta zukurik ez digo botako. Botako diona da, 2 hauen azala birrindura. Bai. Orduan, hori izango da, ikutu ezberdina emango diona, gure patata kurruskari hauei, eta, ematen baizue alperra, holako saltza bat eitea, maionesa eta ketchuparekin ere olako zerbait, klasiko handik talako alduzu, Saltza la rosa. Hori da. Saltza la rosa erresaldera, zela saltza la rosaik bauka gero, ketchupa, maionesa, laranja zukua, patxarra, eta bauzka, holan, baina, jendeak batzutan lehen iken zaben, maionesa eta ketchupa da saltza rosa. Holan, zan, klasiko, zenbat, eta nik, eta zan, lehen, behin baino gehiotan kontatu dute, hasi nintzenean hosteleritzan, eta lehen gauzetako bat, zukaldera saltzen ginean, saltza la rosa, ze hainbat errezetetan, 2-3 errezetetan joaten zan, eta beti egon behar zan egin da. Egia da, egunero iten genduela, baina... Hori jaten salako. Bai, eta jendeak... Eta zuiz jatu gustaten? Nira lan, beti esatu, gauzak, ensalada bidea, errusiar bat, niri jarri da zue garbi, ezer gabe. Gero botako jo nik maionesa nahi badut, ez ero saltza la rosa, ero zainzuri batzuk eta horrekin dano. Ni ados nau, adibidez entxelada errusiarrian, nik nahi xadot maionesakin zerbitzatzea, dana nahazituta, da, listo. Baina, adibidez,
kuadrillan edo bikotean edo eskatzen bozu patata frijitxu batzuk. Bauz batzuk ketchupa da maionesa hartu da, txatxaka, dana gainetik. Ez da ikusten ezer, azpian. Eta dana gainetik bota. Da azkenean pertsona desberdina badauz, ni hori nahu alde aldamenian botateko, eta gero bakoitzak, bustitzia edo ez dauka, ez? Baina hori gainetik botatia, nien ez esan. Hemen bakizue beti zitriko bati, laren jakero limoia norman erabiltzen ditugunean, zuriraino eskara iritsi behar gaineko geruzatxoa, bestia mikastu egiten du besteak, txuriak. Orduan, hemen hartu eta hori laranja oso baten azala botako dio, eta gero limoiarena ere. Hauek garrantzitsua, hori nahiz eta etxekoa izan, ekologikoa izan, segura amak ez dio zer botatzen, garbitu inbar dira ondo. Uretatik eta ondo pasa, eta gehiago dendan erosten ditugunak, ze horietan, ja, batzutan, argizariak, gaur egun ez dakit nola dagoen hori. Argizariak eta brilloa eta holan dirdira emateko, argizariak botatzen zitzaizkien olako, pentsatu dut, botatzen botzie bai, jangarek izan kalte ez digute egingo. Baina aukera, nire argizari gabe, zen nahi zuzatea, nahi ego dut. Bai. Holaxe, ziur itxura honez daukala. Arrasaten basaben jatetxe bat, nun niri pila bat gustatzen gaten, kasolo dauka izena. Zan? Kasolo, pizzeria bada. Eta bertan ospetsua esan, oiasko entxalada. Eta oiasko entxalada egiten zan, bertan jarten zaren, laranja saltza, baina zan mahonesa bat. Eta gero lan etxian probak eta egiten zan, mahonesa bat, baina limoizukua edo ospina biharrian, laranja zukuakin egiten zana. Eta, zauen, goxo-goxua. Eta hori zuk, beraiek errezeta manda, zuk egin zure frogak, lortu zen gutxi gora dira. Etxian probak eta egiten. Angua beti onagoa, Auskalo. Baina, normalin etxiko ez. Probak eta itxeitxuko. Beitu, ekarriko txorien eta idatzeko eta errezeta hori eta ekarriko txue probatzeko. Etxekoa beti, bebitel. Zuk itxen bozu egun baten pizza, lehengo lan errezeta bezala, nik egin goten zala da. Bigarrengoz. Gaur lan emongo txau omen aldixa. Pizza bat egin behar du? Pizza pereziren bat, nungo erakoa. Ni Napoles erakoa. Hori da, zabala dana iskinetarik. Eta borobia eta holan hartzitua dani, horrek Napoles erakoa pia gustatzen gat, baina gure labeetan ez da ondo ematen. Labia biozu bero, edo... Saltzen dute harri berezi bat, ez? Labean jartzeko... Harrixak saltzen dituzte, bai. Baina horrek, ez dakit, gure txekoak 300 gradu hartzen ditu, gure txeko labiak, Gure txekoak, bai. Ingo probak. Lagunok, labekua hil... Lau pinete falta zizkio, baina berena da behiratzea, beti. Ta? Lau ez, 6 falta zizkio, orduan itxein dezagun pixo bat. Nik ez dauka pasitzi gehiago, bitele. Kurruskari badaude, eta espada daude, ez daude. Kosina eta bintza badauz, ez ditugu gordinik jango. Ez. Eta esandakoa, hauei nahi izan eskero, hemen, gukatz piperbeltza besterik ez dugu bota. Baina edozein espezia bota, ondo nazi, eta ero labera sartu, beste ikutu bat emango genioke hauei, baina horrela bere hortan ere, hau, unpitzatzen nahi nahi, pero asmoa esan, baina nik uste sardezka hartuko dugula, Sardezka putza ondisa, Bai. Hau, ez ikutu ezartako mesedez, eta hemen daude, gure patata kurruskariak saltza tartar zitrikoarekin. Sardezka, nik hartuko zati txikitsuena edo. Dana sartu alizateko. Baina saltzak indoa, bai ero bai. Baina dengo putz nahi uzatein. Eta holan hartzen badu eta ostutzen badu honek, holan? Bastak funtzionako dagoen. Baitu, saltza goxua. Eta gisa holan, arrain batekin, patata frigitxu batekin. Ona geratzen dara. Punto zitrikoa oso ondo, Bai. Ni? Ondo joaten jako. Onartu behar dut oso tartar saltza salean izela. Eta ja, hasi naiz banatzen. Lantaldeari ez bazaio gustatzen, sentitzen dut, baina honekin jango zue, eta honekin agurtuko gara. Bihar txorien hemen izango da, eta zuek hor, beraz? Beraz, etorri gurekin, astia agurra ematen. Agur, bihar arte.